Gaur 2021ko apirilak 4, aberri eguna da. Euskal Herritarrok izan bagarela adierazteko une batez bederen, elkarrekin jarduteko eguna. Iazko udaberrian ez genuen asko pentsatuko, urtebete beranduago oraindik pandemiaren kontra borrokatzen arituko ginenik. Gure maitasun osoa aurpegirik beltzena pairatu duzuen guztiei, eta eskerrik beroena denon zaintzan borroka luzea daramazuenei. Aurrera egingo dugu. Txikia bezain bizia da Txindorra. Papargorria harro gehitzen du bere altxorra. Lantegi bateko txanda aldaketaren tutu hotsa. Zein daño behar du gure askatasunak? Asfaltozko larreetan erneden kimu. Erdeinu guztien azpitik fermu. Bertakoa edo urrundik berton hasia. Aritzaren itzaletan atesuan dagoen sasia. Porlanezko baratzeetan landatutako hazi. Elkarren gerizpe, bata bestearen eguzki. Arrotzak diren ostoak, paso bereko orbel. Lur berberak elikatutako amaika zabel. Adarrak ere sustrai nahi ditugun honen ernamuin. Azal lehun, enbor malgu, bizitza duin. Zenbat elkarrekin atsegin ditu gure batasunak. Hegalak osorik nahi lituzke txoriak. Alderik alde, zeharkatzeko, paisaia berde, nabar, okre, horiak. Hegoak libre nahi lituzke, astindu, basamortua, itsasertza, mendilerroak, hiriguneak, kale kantoi berberean berdindu. Keinu egin eta kantaria sida zozoa. Ez kantu kamustu bat, ezpada osoa. Atoan, bildu zaio albora, erresinola. Berak erabakita nola. Nor beretik, lur berari kantari. Osagarri duguna airea, gure maitasunari.